Ba, zela onda zuen lehenengo egun hauek, zelan joan dira? Andrei, zu zer modu zen, zuk zenituen gauza pila bat, ez? Lehen egunean albisteetak eta horiek ditu naute ikusteko eta ebisket desetzeko hortan. Oiasun, kristo hori asun okantzua nindik Instagram eta Twitteren bidez. Eta gerozta segitu irudiak bidaltzen, iduak eta maiten, eta gerozta irudien ne hasi zen nire bidaltzen. Eta nire deitzen horretarako. Zuk nola egin zinuan? Ni ongi, bai, antzeko, nahiko zoramena pizkat, eh? Zen izaten ari da, bueno, ez neketsua ez, baina jo, azkenean, bai, oiatuna izan du, eta, baina, bueno, berez, ariketa bera, nik uste nahiko ongi dijoala. Bueno, nire kasuan behintzat, lehenengo egunean, goizean ikastolan egon nintzen ez, ba, euskeraz, normal, eta gero bai izan dituela, gero arratsaldean baneukan kirola egitera joaten naiz gimnasio batera eta hor bai azkenan hitz egin behar izan nuen erdera zen denak erdaldunak dira eta eskezinezkoa zen. Ongi ikastolara joan naiz eta ongi euskeraz eta gero ba, musika eskolan bueno, pues izan da, ba, kanpoan jartzen du, musika eskolako kartelean jartzen du euskeraz eta erderaz, baina gero egia da, barrura sartzen zarenean, gezurra ez, baina ez dago euskeraz ikasteko aukerarik. Bakarrik kanpoko kartelean jartzen du. Orduan atzo, sartu nintzen klasera, beti bezala, ostegunetan dauka, badaukala klase, eta sartu nintzen klasera, eta karo, normalean irakasleari, ba, beti egiten diot erderaz. Ez dakielako euskeraz. Eta orduan, pues, atzo, esan nuen, bueno, ba, saiatuko naiz, behintzat lehenengo hitzak, ez naiz, eta gero badakit klasea ezinezkoa izango dela, baina ni saiatuko naiz, eta sartu nintzen, eta aupa, kaixo, eta irakaslea flipatzen, en plan, miren. Eta ni, kaixo, zer moduz, eta bueno, ¿qué? ¿Empezamos o qué? Esaten zidan. Eta arduan, pues saiatu nion eusten, saiatu nintzen pizkate eusten, baina ez que zinezkoa zen. Ez zinezkoa zen, baina ez que irakasleak ez que ez dauka, oza, kalahorrakoa da, eta ez dauka zer ikusirik euskararekin, ez ezerrekin, orduan karo. Eta azkena, pues bukatu genuen klasea ematen erderaz. Baina, bueno. Bueno, osea, nik adibidez ulertzen dut hori esaten duzuna, bueno, niri kostatzen zait igual ausardia hori edo izatea, ez dakite, txikitzen naiz, ez? Bai saiatzen naizela, baina gero azkar jo dute erderara, ez? Edo pentsatu izan dut, bueno, azkar egingo dut, adibidez gaur joan naiz lanera eta ez nengoen oso ziur ia euskera zekien, ez? Orduan, atera naizenean, bueno, mutil bati ematen diot klase, ez? Esan dut, bueno, ba, aterako naiz hemendik eta esan diot aitari, bueno, agur, ostiralera arte, eta atera itzi dut, ez? Orduan, esan dut, joder, egin behar nuen saiakera, baina ez dakit, osea, lotzatu du naiz, ez? Baina, bueno, nire kasuan egia esan da ondo, orokorrean, goizetan euskaltegian lanean nabil, orduan euskaraz egiten dut, baina egia da talde bati zero maila daukala, orduan erderaz egin behar dutze naiz eta gaur saiatu naizen euskara hutsean egiten, ba, ez zidaten, ez ninduten jarraitzen, ez? Eta gero, unibertsitatean euskeraz eta lagunak ere beti erderaz egiten dut haiekin eta animatu dira euskeraz egitera. Orduan horrek asko poztu nau ez dakite gitxienez Nik ere saiatu. nabaritu babes hori, Amaia, nire inguruan. Osea, ikusten dutela, legin bat egiten ari garela, eta bueno, ez, apustu bat egiten ari garela, egun hauetan, eta nik ere nabaritu dut babesa daukadala atzetik, nire inguruan. Bai, hori. Zuk zelan, Andrei, lagunen gandik babesa jaso duzu edo ez dakit ingurukoekin? Bai, bon, urbilekoekin pila bat, estapenean hasi nintzen euskaraz eta maiz erdiz euskaraz ekin. Egero ere badauzu klasekoekin maiz erderaz ari naiz eta egiterakoan euskaraz estapenean beti frantzisez, beti, lehen egunean. Igerren egunean ikusketa harintzela behetan euskaraz segitzen, ez da egin dute hau egia, razsigitute euskaraz. Astapen izan abiskaz,
Zinako gari da horren eskaraz, ez da gure oituretan. Eta gero, egiterako nien da horria ekin dute. Gidenean da egiten dugu guk aien artean, kongo dute ere zakitxen ideekin edo beste ezagutzen dituzten ekin. Ja. Ja. Bat, bat, pila bat, nago. Eta Amaia, zuk esaten zenuenaren arira, lehen esaten zen, itxi dutatez, neke lako jazzer esan, eta zen bestela ez neke nola egin, niri gertatu zait pizkatori ere, eh? Ba, azkenean mugatzen zaituela asko. Zer esaten zu, eske, ez badu lertzen, bo, nire kasua mentzat nire inguru, nire inguruak ez du askotan ez du ez daki ez ere euskaraz. Orduan oso zaila da euskara hutsean egitea edo mantentzea, ez, elkarrizketa ba naiz eta zen ez badu ulertzen, orduan askotan mugatzen zaitu asko. Ez dakizulako zenbateraino esan dezakezun euskeraz, besteak ez zaitulako ulertuko. Eta horrek ja. Niri lanean gertatu zitzaidan hori. Atzo elkarrizketa batean kontatu nuen hori ba, ama batek hitz egiten zidan labela aurraren inguruan, eta amak erderaz hitz egiten zidan, eta nik normalean berarekin erderaz hitz egiten dut, baina nik badakit berak behino behin egon deliz egon izan dela ekan euskara ikasten, eta orduan zeo zer ulertzen du. Yeah. Eta orduan, normalean erderaz erantzuten diot, baina atzo euskara erantzun nion. Eta orduan ja gelditu zen pizkat, como, Yeah. Zer raro, ez? Eta orduan, nikontatu nuen dizkion, bere alabaren inguruko kontu batzuk, baina ezin izan nuen, zemanekin ez da ulertuko. Orduan, mugatu, oza, elkarrizketa mugatu zen esaldi batera. Yeah. Eta esan duela, bueno, banik ezakiz ere egin diot, eta jaz, eta bestela, pues, egunerokotasunean beste erderaz hitz egingo banu berarekin, ba, kontatuko nizkiuke, berdina, baina ez dakitzen bat minututan. Ja. Eta pues, izan zen, horrela, pues, agur! Ja, hori, niri, hori, zuk esan ten duzuna, osea, gertatu zaidana da, erronkari eutzi nahi dio dala atope, baina bebai ez diot komunikatzeari utzi nahi, ez? Orduan, osea, ez dakite hortan oreka zelan kudeatu, ez? Nik uste hori dela. Bai. Zaila da. Eta duen zilezte deia publiko publikutat antxatu ere euskaraz egitea. Zekitzen dion iz gaur farmazia batera, tontakeri bat asmatut eran bai, nire gabi matek badu kriston burumina eta egreiteko behar dutz jarrimino berezi bat edo ez. Eta segiten arretenen egunon, eta nazientikon eta asin izori arreten euskaraz, eta arreten du, etaren konzuz norbait badakien euskaraz. Zek arri dit norbait, o bazekien euskaldun berria zen, bazekien pixpiskat, baina lortu eta ere egitea. Bueno, ongi orduan. Bai. Kusiko, txatuko ditu eta beste lekuetara. Nola? Ze barkatu, Andrei? Entzatuko ez du eta beste lekuetara ikusteko ere bat madean euskaldunak eta ongi hartuko dut. niri gertatu zait orain korreosetara joan naizela. Ba, neukan pakete bat jasotzeko eta joan naiz nire paperarekin. Eta zau, bueno, saiatuko naiz. Ez daki, nik badakit korreoseko inork ez dakiela euskeraz, tuteran. Baina, joan naiz nire paperarekin eta... Kaixo! Eta, hola, ke querías? Eta, esan diot, tori paperarekin, ez? Eta papera eman diot. Eta begiratu du, eta, tienes el DNI? Eta, bai, bai, itxoin, atera du, eman diot, begiratu du, bueltatu dit, joan da paketearen bila, eta etorri denean, eman di, esan diot, toma, hartu dut, eta, bale, eskerrik asko, agur, eta bere erantzuna izan da, agur, eta, bueno, no, bueno, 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 normalean beti erderaz egingo nioke, eta bueno, pues hori ere positiboa izan da. Bihar igual handeik esaten duena, pues igual merkatura joan edo erosketa batzuk egin, eta ikusi haber zertu batzen dira, baina bueno. Bai, ni eta korsik ikatua da, ez da hor dena izten dute iparaldean, hor... merkatutikiak, zinemak, nahi nintuen joan olako kultur gunetara, eta pixkat merkatura zabada diendea initz, eta ikusten duzu baserritarrak eta sukoski euskaraz badakite. Eta kultur guneetan, ea badirean oinu euskarazko gauzak edo esan zerkietan, du liburutegietan edo zineman. Eta ikusterakoan dena itxia zen. Beraz, pandemia horrek ez dit bat ere erreztu ikustea, norbait ari den euskaraz. Egertu zait, noizteka, ere,
Zu bezala, batzu egitea euskaraz, berakantzita frantxez, me ez ekin deus euskaraz, me ez da egunan, ez da deus, eta joan aizin egin, excusez-moi, barkatu, nola gaiten da hori zure hizkuntzan, bai euskaraz, bai, nola gaiten da hori egunon, eta agur agur, atzat, ah, hori da, hori adekin dut erraiten beste ondoko jendeik. Ez biziki ona, hori ikasten du, eta behar bat interesatzen da, eta behar bat ezakit berantago ikasiko du berak ere, izan du interes tiki hori hor. Ah, pues hori bo mirago, Andrei. Guai. Ona, ona. Pues hori, animo datozen, ez? Egunetan. Eh? Animo datozen egunetan, oraindik... Bai, bai, asko balitzen zaizkigu oraindik. Baina, bueno, nik uste dut ere martxartuko dugula, lehenengo egunak igual arraroenak direla, ez? Bai. Edo igual, oza, bintzat buruan, zauden, bai, bueno, nik bintzat guetakan abit egun osoan. Ba, joango naiz, egingo dut, ez dakizek grabatuko dut hau bestea, eta, bai. Baina, bueno, gero, pues, oituko gara ere, nik uste dut. Euskal aldirako gongara guztiz prest. Bai, bai, gu ere du. Bueno, ba, bai. Baitz egingo dugu. Bai, gabon hona pasa. Ez? Bai. Venga, agur, Andrei. Agur, Miriam, agur, bea. Agur. Agur.